Aurten ere iritsi da eguna, datorren igandean, azaroaren 17an izango da Gabiriako errezil sagar feria. Munduan dagoen honea da, Gabirikoak dira errezil sagar honenak, eta Gabirira inguratzeko asmoa baldin badukazue, eguraldiagatik behintzat ez beldurtu. Badakit azaroan oso eguraldi txarra izaten ari garela, euria, trumoia, tximista, elurra aizkorrin bera zuri-zuri dago, baina igandean Gabiriarro suertea daukagu, ze iragarpena ez da bat ere txarra, Hauxe da, igandean, goizeko 10etan prezipitazio mapak markatzen duena, hor Dimanche ipintzen du goian, Dimanche frantzesez bagizu ez da, igandea da, eta ikustazue, kolore zuri horrek adierazten du, igande goizean ateri eutsiko diola. Goizaldean behar bada euri pixka bat izango da, arratsaldean ere, segur asko, euria etorriko da, baina igande goizean nahi baduzue aterkia hartuko txean, guardasola eraman ondo jantzi eta jun, Gabiri altu dago eta leku freskoa da, baina euririk ez da izango, hori bai, munduko errezil sagar honenak, gure herrian, Gabirian, neu erean izango naiz, beraz, haintxe ikusiko dugu elkar. Aio!